saiakera hor egon da, baina erretiratzen jakin behar da. Gaur baldintzak oso txarrak ziren, terreno oso arriskutsu zegoen eta... Utsi egin behar zen dugu. Beste batean saiatu beharko gara. Eta izu dakizu, eskaira batzuk zegoela horrendean, ez da? Bueno, importantea helmuga da, ez bidea, ez? Eta azken finean, noiz behinka galdu egin behar da norberak bere burua topatzeko. Barkatu, Eta orain, tokatzen da etxera itzuli, burua altxata, lotxari gabe, baina hausnarketa egin, zertan dutxe egin dugun, eta urrengo baterako beto prestatzea eta beste egintzen. Orain gozurik hemen bukatzen da. Şurada beren şunstof. Şurada gangan jurgaban. Pontambaran stam. Stamela. Dura Peru. Zauten, zauken, zauzen. Zauken, zauzen. Zaten, Azkenean lortu, Ai, no, sino como así, tipo, sí, tin. Rani. Azkenean iritsi nahi. Zuengatik ekipo. Por todos del equipinho.